Abiaga ikastola hezkuntza kooperatiba bat da. Ia 50 urte beteko dituen hezkuntza kooperatiba bat da. Herri ekimenaren bitartez sortutakoa. Eta beraien helburua hezkuntza berritzaile bat eta parte hartzaile bat zen eskaintzea berako familiei. Helburua da gure ikasleen irtera profila delakoa betetzea, galdera batetik abiatzen gara, zer nolako ikasleak ezin nahi ditugun, eta horren erantzunak emanen digu ikastolari gure hezkuntza proiektuan hartu beharreko erabakien iparra. Argi dugu gaur egungo gizartean teknologia berrietan hezi behar ditugula ikasleak, taldeetan ikasi behar dutela lanean, eta genero ikuspegia ere landu behar dugula. Eta Txak Planet guretzat da proiektu bat 3 atal horiek bateratzen dituena. Txak Planet berez proiektu bada eta bertan ikasleek programatzen ikasten dute. Toolbox Academy izeneko aplikazioaren bitartez robota mugitu behar dute. Hortako JavaScript programazio hizkuntza erabiltzen dugu. Programazioaren bitartez guk egin behar duguna da robotak instrukzioei jasotzea. Adimenik ez daukanez, zehatz-mehatz erran behar dizkigu agindu horiek eta ortografia jakin batekin. Hori egiten dugunean, robotak gero egingo du eskatzen dioguna. Hemen batzizu ze formula den eta guk imarra du idatzi eta ginen du bere ibilbide hartzeko ongana jauzi. Lehenengo gizakiak lurran egon zinetik teknologia erabili dugu. Eta teknologia garatzen jungea. Gaur egun gauza makina unitz programatzen dire, automatismoak daude eta makinek ez dakate adimenik eta azkenean guk izan behar dugu beraien adimena. Guk sortu behar ditugu programak eta beraiek lana egiteko. Egia dare bai, geroz eta garatuago dago adimen artifizialaren kontua, eta azkenean lortu nahi dena da ere bai, makinek beraien aldetik, beraien adimena eukitzea eta beraien bakarrik pentsatzen, nola baiterran da, pentsatzen aritzea. Jarraitzeko, beti zuk erramari zu zenbat aldiz errepikatu behar den. Eta hau beti, bukarako kortxetea, itxi behar da. Bertzenez, buklea, zirkuitoa ez duzu itxitzen. Zure ordenagailuan antzinin egiten duzun lana, mugarik gabekoa izan daiteke. Eta programazioarekin lanean aritzeak burua egituratzeko eta razonamendu bat lantzeko balio du, eta gero gustatzen baldin bazaizu, horrekin jarraituta, gaur egun programazioa aitz sartuta dagonez, esparru hauniztan ematen da. Gaur daguna, adibidez, ardiak zaintzeko garaian, edo ardiekin egin beharreko lanak, edo orokorrean baserrian eta egiteko garaian, teknologiak ere laguntzen dula. Bakarrikan jartzen dituen aginduak, eta orain bukaeran jarri barra dire 2 parentesi eta .com bat, eta hori da programazio hizkuntzako zati bat. Aginduak sartu barra dira ingles, rai dela eskuin, lehenbizko rain eta ero bile, hola hartuko ditugu bi aizkoina. Eta maten dugu ran, eta joaten da eskuinera, eta gero ezkerre. Ordenagailuen enpoikotasuna handiua daukagun hortan, norbaitek gure ordenagailu sistema edo gure sarea edo sare informatikoa erasotzen baldin badu, horrek ondorio kaltegarriak izaten alditu. Gure mundura pixka bat jetxita, beste modu apalago batean, azkenean
ikasleek ohitura dakate ibiltzeko ordenagailuarekin edo mugikorrarekin eta sare sozialak eta lako gauzak eta orduan azkenian guzti horiekin pixka bat ezi behar ditugu ikasleak horien erabileran, identitatea eta pribatutasuna ahalik eta gehiena gordetzea, ez izatea dena erakutsi, gero horrek ekartzen ditu ondorio onak edo ondorio txarrak. Gara jartzen formula batzuk ez dela, eta orduan asmatze badugu robotonek hartzen txu piezak. Hasieran ematen dugu berak zuk ikasteko. Ikaslei azkenean ekipoak ematen dizkigu, ordenagailuak ematen dizkigu. Ikastolan behintzat bai erraten diguna hori azkenean lan tresna bat dela, eta lan tresna bat bezala erabili behar dutela, eta bai arau batzuk errespetatu behar dituztela, eta batez ere zaindu behar dutela beraien burua ordenagailu horiek erabiltzeko garaian. Ikaslei maiz erraten diegu ere bai, ordenagailuak laneako direla, aisialdirako ere erabiltzen aldirela, baina beti ere neurtu behar dugula. Olako tresnek badituzte abantaiak eta probestu behar die behar den momentuan, baina ezin dute bihurtu lagun bat eta benetazko lagunak fisikoki albora utzi eta etxeko sofatik munduan barna ibili, baina kontaktu fisikorik eduki gabe. Nik uste dut azkenian herri txikitan, gazteek, aurrek, orokorrian eta helduek ere, kalera ateratzeko joera gehiago daukatela. Hiri handi batian agian zailagoa da gero harremanetan jartzea jendearekin, agian jendea urrutiko bizi delako eta orduan topatzeko ere zailagoa da. Herrietan gertatu daiteke ere naiz eta herri txiki bat izan norbait isolatzea, bera bakarrik, bere etxean. Baina nik uste beraiek jarrera edo joera gehiago daukatela kalera jotzeko.